mobilizatu gira berriz, ba, erraiteko erretreta erreformaren kontra garela berriz eta ere, eta ez dugula more emaiten eta beti determinatuak garela. Maiatzaren lehenetik ez da beste manifa potenterik izan, eta gaur hori erakutsi nahi dugu berriz. Hilabete batez egon gira mobilizatuak, enpresetan, kolektibitateetan, karriketan, gaurko eguna antolatzeko. Baina erraiteko ere ez dela soilik erretreta erreformaren kontrako borroka, baizik eta justiziaren aldeko borroka. Eta ez gira bakarrik zerbaiten kontra borrokatzen, baina beste zerbaiten alde ere. Eta guk defendatzen duguna labetik da Euskal Herritik, Euskal Herriren dako sistema publiko eta duinak eraiki behar ditugula. Eta beraz gaurko eguna, borroka bikoitza erretreta sistema honen kontra eta gurearen alde.